bezala, oraingoan ere, onarpen honi EH Bilduk helegiteak egingo dizkio. 9 helegite aurkeztu ditugu, gero azalduko ditugunak, Ricardo Gurutaranek azalduko ditunak zehazkiago, baina, bigarren aldaketa hau bertan bera gelditu behar dela uste dugu. 9 helegite horiek sustentzatzen dute, benetan hau ez dela aurrera eraman behar den proiektua. Udal gobernuaren akats juridiko-administratiboak alde batera utzita, hori da gaur nabarmendu nahi duguna. Garberaren ampliazioa akats politikoa larria izango litzateke Eneko Goiaren gobernuaren aldetik. Legealdi honetan seguruen egingo duen akatsik handiena. Gobernu programan hau ez zuten azaldu herritarren aurrean egiteko asmoa, eta Garbera zabaltzeko operazioa Eneko Goiaren legealdiaren helburu nagusia bihurtu da. EH Bildutik argi daukagu aldiz, Garbera zabaltzea ez dela ona. Izan ere, norentzat izango da ona? Holandako multinazional batentzat, 17 milioiko mozkinak eramango dituna, baina auzoetako dendariek argi daukate ez dela ona, merkatal elkartek ere argi daukate ez dela ona, Garbera zabaltzearen aurrean ahotsak altxatu dira hasieratik hirian, eta haserreak, kontrakotasunak, eta orain da momentua, hain zuzen ere, honi etena emateko. Ez bigarren onarpena emateko, baizik eta etena emateko. Merkatariek, dendariek ez dute ulertzen apostu hau, haundien apostu hau, eta eskaera argia da. Hau, bertan bera utzi behar da. Denda txikien kompetentzia zuzena dalako, eta merkatari txikien eremua birrintzeko apostua besterik ez dalako.